Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon gerturatu bigarren kafe hartzera. Australiako Edithcoban Unibertsitateko ikerketa baten arabera, kafe gehien kontsumitzen duten pertsonek narriadura kognitibo motelagoa erakusten dute. Alegia, amiloidearen metaketa motelagoa eta Alzheimer gaixotasuna izateko probabilitate txikiagoa. Hala ere, osasunarentzat onuragarria izan daiteken zenbatekoa ez dute topatu. Zoritxarrez muga bat egongo da. Katilukada gehiagok ez dute ondorio positibo gehiago eragingo, hau da, ez hartu 16 kafe katilu orain, baina guk argi daukagu bigarrena behintzat beharrezkoa dela. Beraz, ongi etorri bigarren kafearen laborategira. Gaur, jendez gainezka dugu estudioa. Baina, zer da, hau zarata, horrela ezin zaituztet entzun? Lasai Goiuri honek azalpen bat du. Gaur, zaratari buruzko kontzientziazioaren nazioarteko eguna da. 1986an sortu zuten entzumenerako eta komunikaziorako zentroak. Zaratak entzumenari eta orokorrean osasunari nola eragiten dion ohartarazteko. Zaratarekiko esposizio luzeak dela eguneroko bizitzan, dela lanpostuan arazo larriak eragin ditzake. Hala nola, hipertentsioa eta bihotzeko gaixotasunak eta denbora luzez 80 dezibeliotik gorako zarata entzuteak entzumenaren galera sortu dezake. Testu inguruan jartzeko, hauts zurragailu estandar batek 75 dezibelio sortzen ditu. Garbigailuak 75. 80 hile lehorgailuak eta 80 sirena batek. Oh my, oh my, oh my. Oh my, oh my, oh my. Oh my, oh my, oh my, oh my. It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got. Zarata hain kaltegarria bada, agian gaurko saioa beste modu batera egin beharko dugu, hitzik esan gabe. Askotan aipatu dugu irratien isiltasuna garesti dagoela. Nik ez dut isiltasuna aipatu. Era asko daude hitzak erabili gabe gure artean komunikatzeko. Entzun berri dugun hau, bigarren kafea oztu egingo zaizu esalia da, Morseko da noski. Gaurko egunez jaio zen Samuel Morse, 1781ko apirilaren 27an, Bostonen. Morse Amerikako Estatu Batuetako asmalari bat izan zen, berak sortu zuen puntu, espazio eta lerroetan oinarritutako telegrafia sistema. Sistemak vibrazioen bidez funtzionatzen du eta letra bakoitzak telegrafo kable baten bidez bidaiatzen du. Kable hori bulkada elektriko bihurtzen da eta horretarako zirkuitu aktibatzen duen sakagailu edo sentsore bat erabiltzen du. Morsek bidalitako lehen mezua Jainkoak sortu duena izan zen. La va poder enamorar i punt, ratlla, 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 punt. Punt, ratlla, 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 punt. Punt, ratlla, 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 punt. Entzuleok, Goiuri ez eizarandia momentu hontan zoriontsu da. I diuen les antigues llengües que el senyor Morse va ser capaç d'enviar. Noski zoriontsu naizela, gaur, apirilaren 27a Morseko daren nazioarteko eguna da, eta niri Morsea txundigarria iruditzen zait. Tira, batzuk diote maiatzaren 24 dela Morsearen eguna. 1854 egun hartan bidali baitzuen Morsek lehen mezua. Dena dela, irratsaioaren 2 orduak Morseko daren bidez egitea oso zaila izango litzateke. Beraz, beste modu bat topatu behar dugu. Apirilaren 27garrena zelan jo batzu hor zuloan
lei, sauzela dinon 2008an Gatibuk laino guztien gainetik sasi guztien azpitik diskoa kaleratu zuen eta disko hartakoa da Apirilak 27 bestia. Eta Apirilak 27 morsearen eguna izateaz gain, beste egun garrantzitsua da. Itxu txakurren eguna da. Apirileko azken asteazkenean txakur hauen lana omentzeko helburuarekin eguna ospatzen dugu. Txakurri buruzko besti asko daude. Zer entzun nahi duzu? The Birds, Johnny Cash, Elvis, Led Zeppelin, Txirri Mirri eta Txiri Biton, Nora Jones. Nora Jones. It's him or me. That's what he said. But I can't choose between a vegan and a pothead. So I chose you because you're sweet and you give me lots of loving and you eat meat. Eta noski gaur jende asko zoriondu beharrean gara, zorionak Mireia Gabilondo, gaurko egunez jaio zen Gipuzkoar aktorea, zuzendaria eta gidoigilea. Arte eszenikoetako ikur handi horietakoa da Mireia. Arrakasta handi izan du antzerkian, dantzan, zineman eta baita telebistan ere. Pentsa antzesle gisa, Sisiforen paperak, utzi zure mezua seinalaren ondoren, soinu jolaren semea, musua. Zuzendari gisa, Ameriketetako bidaia, Nuila, Erlauntza, Argiaren hautsa. Epe! Gaurko egunez jaio zen Argiaren hautsa antzeslaneko protagonista, Mikel Askorain. Hemendik zorionak, beste aktore handi batentzat. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean noiz bai gina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz. Bestia bentzuten ari garenez, izarren hautsarekin kozinatzen abila den gizon bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio zen Martin Berasategi, Donostiar sukaldaria, Euskal Herriko sukaldaritza modernoaren ordezkari nagusietakoa. 21 urte zituela hartu zuen bere gain familiako jatetxearen ardura, eta 5 urte geroago Michelin izar bat lortu zuen. 1993an iriki zuen bere lehen jatetxea Martin Berasategi, Lasarten. Eta egun 12 Michelin izar ditu. Plater sakona eta zapala, sopa untzia, lapikoa, kafe kikara eta labana, buruntzalia, arabola, koiara, zardezka, edalontzia, katilua. Martin Berasategik herrieta egingo lioke Elon Musk enpresariari. Ikusi dut jateko ohitura oso arraroak dituela. 8 Coca-Cola lata edaten zituela egunero. Hori bai kafeina festa eta ez hemen daukaguna. Zenbat Coca-Cola erosi daiteke 44 milioi dolarren truke? 44 milioi edo 44 milioi? 44 milioi gutxi xamar, bai, 44 milioi dolarren truke. Hori ordaindu du Twitter erostegatik Elon Muskek, eta horretaz hariko gara gaurkoan. Eta doinetatik aratagoko tartean, Katxarin Minarrekin izan naiz. Eta intuiziotik jota, bere lau abesti kutxun aukeratu ditu. Eta elkarrizketa guztikoetan, Peru galbete dugu gurean, pianoa lazantzeko prest, beiratu disko argitaratu du oraintxe. Apirilak 27 ditu gaur eta asteazkena da, ongietorri guztioi. Bigarren kafera. Hemendik ez dute esan, ze guapo beraz denik esango dut, Iñaki Lasaetura, ze guapo, arratsaldeon. Eskerrik asko, arratsaldeon. Hemendik bai esan dute, Txirri, Mirri, Pintxo, Kaixo, Goiuri, ze guapa. Bueno, vale, Goiuri ze Iztarandia, ze guapa. Puntu, marratxo, puntu. Izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak 386 ditu, Apirilak 27, arratsaldeak, tok 10 segundu barru izango ditu lauak eta 10 minutu, eta hementxe 3 gara zuekin urrengo 2 ordutan gozatzeko prestongitorri, bigarren kafera.
line ho uyu line lelo mana mene mana wanzelu line ho Lauak eta 11 minutu zuzenean naiz irratian bigarren kafean zarete eta guk maite duten tartearekin abiatu behar dugu gaur 386 garren hau. Eta izergatik den 386 hain zenbaki polita? Ez dakit? 8 eta, bueno, borobilak dialako denak, ez? Baliteke. Borobilak nahi dut, ez dakit, 8 da potolitoa, 6ak sabela dauka, 3ak, ez dakit. Bai, ez dakit, Osea, Egia da, hipotesi bat bot. 3 izkutatu dezakezula 8aren gainean, Bai. eta 6 ezain beste, baina Bai, zu letratako gea, eta numerologian asunto hau mesedez utzi alde batera. Bai, baina zerbait hartzen dionik. Prozesadore zaharrak inaki? Prozesadore zaharrak? 386 ziren. Lehenengo ordenagailuen prozesadoreak 286, bueno, gure garaian behintzat, igual lehenago beste zerbait egon zen, baina nik uste hasi zirenean pixkate datzen, 486, horiek zien prozesadoren zenbakiak ez? Oso beran duritzen nintzen ordenagailuta. Etxean ordenagailua sartutzen arte, jepa. Aber gure entzuleak behintzat gogoratzen diren, nik uste 486 izan zela hola ordenagailu estandar bat, Intel Pentium lehenengo iritsi aurretik MSI bitartez sartzen zirenak, bai. Hor egiten zen un upgrade batez, 386 da prozesadorea hobetu da 486 eta horrelako gauzak. Eta bai, horregatik akaso guztoko. Ba, maite dut, 386 maite dut gorko saioaren zenbakia, eta gauza gehiago, baina ea da, Iñaki Lasaturak zer maite duen? Ba, azte honetan ez daka zarantzarik nire maite duta esateko. Ostiralen hasiko dira, andoengo Santa Cruz jaiak. Eta horre dakarren guztiakin. Eta zer da? Hori guztia? Ba, 2 urte itxaroten egon eta gero, bingoz, kaletara atera gaitezkela, balgoitikan kalera, disfrutatzera, auzoko festetaz. Ze ohitura horrela daude, zagit urtero errepikatzen direnak edo... Ba, asko daude, baina aipatu ezaket berritasun bat, ohitura bat aipatu beharran, atentzio deitu dit, ostiralean, bueno, ostiraletik larun baterako goizeko 3:00 antolatu dutela lehen aldiz, Sokasalto herrikoia. Sokasalto herrikoia ze ona? Goizeko 3:00. Uiu, ez da ainona. Ai. Oso ideia ona da, baina oso arriskutsua ere, bai. Ambulantzia, guardiako dentista... Ja, gorkak esaten du, agian joango dela, ze ona. Ba, kontu zurka eta kontu zinaki. Goizeko 3:00 Sokasaltoan, ez dakit. Sokasaltoan oso abila, zara? Sokasaltoan enaiz ibili, ba, umean entzanetik. Sokasaltoan erori, ez dut uste, inoiz erori naizenik. Igual lehenengo aldia, oain izan beharko du. Sokasaltoak badu zerbait oso traizioneroa. Bai? Uste duzu, gaztetan aritutako, metan aritutako aitasun horrek teknikoki lagunduko dizula. Baina gero bada beste zerbait eta da, erresistentzia fisikoa. Eta zure gorputza ez dago prest auskalo zema salto egiteko bat estearen atzetik. Goizteko 3:00 akaso gutxiago. Eta ia koordinazio hori galtzen doa. Eta zalaparta edo zaplasteko hartzeko aukera daukazu, bai. Bai, oso erraxa da gehiagi konfiatzea zure buruarengan eta gero buruan lurren ikusten. Bizitan ibiltzea ez da azten, ez hartzazu goizteko 3:00 hasi zaitxe turmaletea igotzen edo geisten ikusten dut parrakin goitzen da. Bai, ez dakit. Bueno, baina ondo da, Gorka, arabalin mazoa zu kontu zibili Iñaki, zure bai. Kontuz. Gorka, zaindu nazteko, mesedez. Hori, Gorka zaindu Iñaki. Ez da, mutila hau galduta da bilta. Gorkaren maite duta da, gaur noa Garagardo kata batera, zegogok euraldi honekin. Ez da, honekin zer dan, ona txarra, bona intxarra ez dago ez, neko, Garagardo kata baterako egoki. Oso egokia da, Garagardoa dastatzera joateko, eguraldi hau? Bueno, barkatu, ze eguraldi da txarra Garagardoa dastatzeko? Lehen nintzen pentsatzen, ez? Eguzkiarekin, bero askorekin hobe? Ba, ez dakit, ez dago azeatik, ez? Bero askorekin oso gustu hartzen duzu, bero agazulako, baina oso azkar garen duzu. Eta nun da, Garagardo dastaketa hau? Jakin badaiteke? Gorka, konta iguzu nonden zure Garagardo kata hori, dastaketa hori. Baina, goiuri zure maite dutare kontatu beharko diguzu, ba? Bai. Nik jasotzen dut noizean behin
nire elbide elektronikoan newsletter bat. Punzadas izena du, eta bineskek egiten dute. Filosofia ikasketak egiten ezagutu zuten elkar, eta orain, noizean behin, testutxoak idazten dituzte. Eta orokorrean izaten dira, liburu honetan irakurri dugu hau, eta honen arira, hause kontatu nahi dizuegu, ez dakit azkenekoa izan da utopia buruz, ez? Eta etorkizuna, eta iraganeko nostalgia, eta horren ingurukoa. Baino, pasaden astekoa berezia izan zen. Eta esan dudan bezala, bineskek egiten dute newsletter hau. Horietako batek, besteari ezer esan gabe, besteari buruz idatzi zuen. Hau da, maitasun gutun bat idatzi zion, baina maitasun gutun hori, ez dakit 5.000 pertsonek edo irakurri dugu, ze denei bidali zigun. Eta oso politia izan zen ikustea, zen niri Punzadas izeneko newsletter hau asko gustatzen zait, oso interesgarri iruditzen zaitelako, oso proposamen literario interesgarriak egiten dituztelako, eta oso hausnarketa sakonak batzutan, eta azalekoak, baina interesgarriak bestetan egiten dituztelako, baina hau, batean, liburu gomendio artean, batak besteari ezer esan gabe, lagun arteko maitasun gutun bat bidaltzea izugarri polita iruditu zait, eta iruditzen zait, gehiago egin beharko genukela. Gure lagunei gutunak idatzi, email bidez bada ere. Hementxe mezu polita, atzoko partez eskerrak eman nahi dizkizuet kuadrilla ni zoriondu izanagatik. Ahaztuko ez dudan, momentua biziaraz izen idaten entzundako leku eta unean besarkada bana. Joara Izpuru Barriola, hemendik beste besarkada bana. Noski. Goizena, dudan gehatu naiz. Bera bat izan da, eta zenbakiekin janaztutan ebilen. Edo 3 besarkada. 3 besarkada, Joara Izpuru Barriolarentzat, espero dugu ondo ospatu izana, eta, gaur ere hortxe izatea, gu entzuten, zintzo. Nere maite duta entzuten ari garen kantu hau da, akaso zuek ezagutuko zenuten Malauiko Gires Xalamanda abeslaria, kasualitatez atzo aritu ginen Malauiren inguruan, biko dendakan proiektu bat baduelako, bertako aurren eskolaratzea eta sustatzeko, kasualitatea banuen aspaldi hauzuekin elkar banatzeko, eta pentsatu gaur egun egoki izan zitekeela. Gires Xalamanda, lehen iruditan ikusten ari ginen, eta berriz ere jarriko dizuet, 82 urte dituen gizona da, kantante malauiarra, eta hortxe, izan da, izar bat Malauiko musikan, bertako, ez da egite, kaleko musika, edo musika urbanoa egiten duen, ez da egite, zehazki nola deitu, Patience Namadingorekin harematu ziren nolako kantu bat egitea, eta Linijo izeneko kantua egin zuten. Lau akorde hor bueltaka, txap, baina kantu ederra egin zuten. Eta batzuk esan dute dela Malauiko konpai segundu, ez? Adin horrekin eta arrakasta itzela lortu munduan zehar TikToken izar bat bihurtu da, bideonen ostean, eta, YouTubeen eta beste bat tokitan ikaragarrezko arrakasta aukidu, eta berak esaten du, etortzea eskiola gaztetxo guztiak mugikorrarekin erakusten begira zenbat cover, zenbat bertsio egiten dituzten zure kantu honenak, eta berak esaten ez dut ulertzen honek nola funtzionatzen duen, baina ulertu beharrik ere ez, haren ondoan urtetan aritu den musikari eta lagunak ere kontatzen du ez, nolako ederra den, bere 82 urte horiekin ikustea, zeharrakasta izaten ari den, eta berak hori, ulertu beharrik ere ez duela, nabiz jobu da bere, ondoan izaten duen musikaria, eta hortxe bideoan ikusten dugu, esan da bezala Patience Namadingorekin batera kantatzen, Namadingok ez da hip-hop giroan ere aritutakoa da, gospel musika ere egiten du, ez da oso ondo nola azaldu zen musika egiten duen, baina elkarrekin osatu zuten kantu hau, bideo, eta munduari buelta eman dio, eta tipuak 82 urterekin Malauin erreferentizatetik, munduan erreferentizatera igaro da, eta historia polita iruditu zait, zuekin elkar banatzeko. Gustatu zaizue? Asko. Abestia? Bai, eta historia, eta maite duta. Labak eta 20 minutu, saio azteko moduan izango gara, ba? Bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Bueno, bai, listo, gertatu da. Elon Musk Twitterren jabea da. Tesla eta SpaceXen sortzaileak aldaketa handiak planteatzen ditu orain, eta horien artean berarentzat bereziki garrantzitsua den bat. Adierazpen askatasunaren gotorleku bihurtzea. Berarentzat hori demokrazia funtzional baterako funtsezkoa baita. Hasieran pentsatu zuen sare sozial berri bat sortuko zuela. Baina nik uste dut entzun zuela bigarren kafean Unai Elordi Hidalgok kontatu zuena, esan zuenean Trumpek sare sozial berri bat sortu nahi zuela. Eta bere teknologin bildu da, peina, nola ingo dugu eta hori da, eta Unai Elordi kontatu zigun nahiko zaila zela. Sare sozial bat sortzea, eta bereziki Trumpek eta Elon Muskek egin nahi duten moduan, hau da, guztiz adierazpen askatasuna eguneko egunean, eta horrelakoekin. Beraz nik uste dut Elon Muskek entzun zuela Elordiren parte hartzea bigarren kafean, eta erabaki duela bida. Ez dut hasieratik, ez dut zerotik sortuko sare sozial bat, existitzen den bat erosiko dut, eta hori egin du. 54 milioi dolarren truke, denok ezagutzen dugun, eta gehienok erabiltzen dugun Twitter, erosi du. Txiolandia beraz, Elon Muskena da orain. Baina zein da movida orain? Asko daude. Batetik, zut gaur Twitterren sartu eta momentuz dena berdin dago. Ez? Bai. Ez da aldaketarik. Gertatzen joango dira, ekaso? Momentuz ez. Ikusi beharko dugu, ze erronka nahiko handia da. Hau da, momentu honetan, denak berdin jarraitzen du. Horrek zesan nahi du? Askatasun adierazpenaren asunto honekin adibidez. Adierazpen askatasunaren ez da? Zesan dut? Askatasun adierazpena. Ze txiri buelta, Bai, horixe, momentu honetan Twitterrek bere, erabiltzeko baldintzetan badauka irizpidetako bat, eta hori da, gorroto mezuak ezin direla erabili. Segundutxo bat, Bai. Orain txegasko dugu link bat, eta dio, Elon Musk keeps tweeting that he loves free speech. Elon Muskek tweeteatzen, txiogatzen jarraitzen du, maite duela adierazpen askatasuna. So he is a treat with just a few of the countless examples showing he couldn't care about it less. Alegia, hemen dago ari bat, azaltzen hori baino erraitate horretik oso urrun dagoela. Nik galdera badaukat, Goiuri. Idoia Davila Uzkudunek igual nahi du parte hartu eztabaida honetan? Agian bai. Idoia, zatoz lasai asko gure bigarren kafe ontara, eta eseri gurekin. Egia, esan, nik uste iruen artean txiolariena bera izango dela, ez? Idoia da gure artean behintzat Twitterreko erregina. Izan liteke. Eseritzen den bitartean, Enfokatu bizkat, Idoia Davila Uzkudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bialdi guzu hemen, ari hau eta esan dut, hemen hau kontatzen ibiltza, baina Idoiaren iritziak aberastuko du gure solasaldi hau. Hor dago pelotazoetako bat, ez? Adierazpen askatasuna, segun eta nola, ez? Eta zertarako, eta... Bai, ari hortan agertzen dira hainbat kasu, Elon Musken aurka langile batzuk eta jendeak egindako informazioa zabaldu zuten, Teslaren aurkakoak asko, eta berak isildu ditu. Eta hor argi geratzen da, adierazpen askatasuna. Hori da, horietako adibide bada John Bernal, Teslako langile bat zen, eta bideo bat egin zuen YouTuberako Tesla auto batekin izandako istripu bat kontatzen, eta horren inguruko bideo bat, handik 6 egunetara bota egin zuten, kale gorrian geratu zen. Beraz, ez dakit hainbesteko askatasuna ez dago Teslan behintzat, eta Tesla Elon Muskena da, beraz, ez da askatasunaren ainain zalea. Eta gero, adierazpen askatasunarekin ere sortzen da hori beste eztabaida bat, ez? Adierazpen askatasunak mugak ditu, ez? Humorearekin izaten dugun eztabaida bera, ez? Humoreak mugak behar ditu, zapaltzailetik, zapaldura egiten den humore da, gorrotoa sustatzen duten mezuak adierazpen askatasunaren aterpean behar lukete. Ez dakit, Human Rights Watch erakundeak
giza eskubideak babesteko sortu zen erakundeak, dagoeneko esan du nahiko kezkatuta daudela beraiek behintzat erakundean nahiko kezkatuta daudela, ze askatasun honekin zalantzak dituztela eta benetan gorrotoaren muga horretan dantzan ibiliko dagoeneko Twitter dantzan ibiltzen dela gorrotoaren mugan eta kentzen balin baduzu baldintza hori ze orain batzutan gertatzen da, zuk ezin duzu dena idatzi, zuk idazten baduzu oso gorrototik sortutako mezu bat eta irainekin eta ez dakit ze motatakoa, baina mezu horrela itxusi bat Twitterrek ezabatu dezake. Elon Muskek kendu egin nahi du ezaugarri hori eta jendea kezkatuta dago. Gero horrekin lotuta jendea badago pixkat Elon Musken alde berak kontuak egin nahi ditulako verifikatu. Kontuako itzaren atzean pertsona bat dagoela eta pertsona hori bakarrik. Pixkat antitrol bezala ez? Bai, hoi da. Eta askotan izkutatzen dira horrelako gorroto mezuk eta humorearen limiteak eta askotan egon dira kasuak, azkenean juzgadoetan bukatu dutenak eta zentzu horretan Elon Musken alde daude, hori egin nahi duelako, baina ez dakit nik bere helburua hori den horrekin. Piskat beldurgarria bada ez, identifikatu eta ukitzea kontu bakoitzaren atzean nor dagoen. Batzutan nik bi gauzak sentitzen ditut, batzutan Twitterren ikusten ditut zenolako jazarpenak eta zenolako gorrotoa ikusten anonimotasun hortatik, eta egia esan pena ematen dit edo mingarri egiten zait, ez zait juistua iruditzen. Zertarako nahi duten Twitterren atzeko pertsona bakoitzaren identifikazio aukiez, hori ere beste pelikula bada, eta informazio hori, eta... Jakin beharko litzateke bere helburua zein den. Benetan zintzoa den, ezta. Ez dator oso bat, esaten dugu bezala, oraingo Twitterrekin adibidez, niri oso bitxi iruditzen zaitez, Elon Muskek egin nahi duena, Trumpek Truth Social sarearekin egin nahi duena da, ez? Hor ere, zentsurarik gabe, eta nahi duena esan dezala. Orduan, horretan Trump eta Elon nahiko ados daude, baina Twitterrek Trumpen kontua ezabatu zuen. Orduan, oso bitxi iruditzen zait, nola eman godion orain buelta Twitterri. Egingo badu. Ez dakigu zer gertatuko den. Hau da, berak esandakoaren arabera egiten ari garen hipotesiak. Berak esan du, berak bere buruaz esaten du absolutista dela gai honetan. Eta ikusi beharko dugu, gero nola, bere teoria hauek, benetan nola ezartzen dituen Twitterren. Bai, ez nahi, egin zait, zalaparta izugarrizkoa sortu dela, eta beste erosketak edo beste gauzak ondirenean ez direla inbesteko zalaparta sortu, ezakigunan oindikan zer gertatuko den hemen. Eta sortu dela hori, gaur Twitteren sartzen zea, eta une hori ikusten dezuna da Elon Muskekin, edo serio hitz egiten edan jendea, edo bromak egiten, edo abro elon esaten nahi da jendea, eta holako gauzak, baina ez dakigu ze gertatuko den, eta ari gara Jesukristo, ez dakit, juntzanean Amazonekoa espaziora, jendeak itziten zu, baina ez zuen hainbeste itzegin, hemen itziten nahi daren bezala momentu honetan. Niri arriskutsugoa iruditzen zait, Jeff Bezosek, Amazoneko jabeak, The Washington Post erosi izana. Adibidez. The Washington Post taldea, egunkaria, eta egunkariari lotutako beste aldizkari, eta webgune, eta beste egunkari txikiagoak, Amazonenak dira orain, Jeff Bezosenak dira orain, eta askoz arriskutsugoa iruditzen zait hori sare sozial bat erostea baino. Oso kuriosoa da, fikziotik hariko naiz orain, baina Succession telesaia inoiz aipatu izan dugu, eta hor badago, ez diotin herri spoilerik egingo, subtrama bada, baina edabide txikipila erosi eta informatiboen kontrola izatearen, eta hor badago etengabeko eztabaida bat, familia barruan, eta euren aitari, hori ezin dugu egin, ezin dugu iritzi publiko guztia erosi. Eta
tipoak zarik ez, nik diru hauket eta erosiko dut, eta bueno, fikziotik errealitatea hori ere gertatzen ari da. Bueno, hau pixkat bestelakoa da, ze printzipioz jendeak mantenduko du iritzi askatasun hori, nola? Nei iruditzen zait, iskanbi asko sortu dela igual, askotan olako salerosketa hondik daudelako enpresa baten izenean atzen, eta kasu honetan pertsona bat da, eta pixkat ego horren aldetik ez. Nik Elon Muskek erosi dut Twitter. Bai, nik Elon Muskek duela bilabete Putinekin gorputzeko borroka bat proposatu nuen honek, orain Twitter erosi dut, ez? Osea, egoaren eraiketa hortatik. Bere irudia, bere marka pertsonala da hori da pixka bat, Elonena da pixka bat egoaren irudia. Zalantza badaukat, Elon... Nik, ez dakit? Nik bietara irakurtzen dut nire buron. Elon eta nik Elon esaten dut. Nire bi erreferente angloparlanteak bakoitzak batera biltzen duzue, eta seko galduta nago. Bueno, joango gara... Txandakatzen. Venga. Nuke Elon dala, baina... Elon. Nik Elon esan dut asira, baina gero zalantza sortu du. Bueno. Jack Dorseyk esan du, gauza ona dela. Jack Dorsey, Twitterreko sortzaileetako batek, eta enpresako edo korporazioko CEO izandakoak, buruzagi izandakoak, 2015 eta 2021 artean, esan du, everything in its right place. Dena bere tokian, dena leku egokian dago. Eta zein da leku egoki hori? Bueno, uste dut berak azpimarratzen du, eta badago zerbait uste dut ere positiboa dena, ez? Burtsa interesen eta ez dakit, akzioen festa aldakor horren menpe egotetik eta anonimotasun hortan egotetik pertsona baten marka duen enpresa handi baten esku egotera pasa dela, ez? Eta pintzatoren badakizula Twitterrek lapurtu nahi badizu edo irutzi publikoa mugatu nahi balin badu, nor ari den hortan. Ez dela, ez da gizen bat enpresen interesen festa eta Amazonek erositako egunkari batek bazituela akzio batzuk Twitterren eta horren bitartez ez da gize presio eta, bueno. Eta orain badiote eraldatzea, Twitter bera eraldatzea asko zerrexagoa izango dela, ez daudelako interes desberdinak, orain aldaketa bat egin nahi den bakoitzan, hilabeteak pasatzen dira onartu arte eta aplikatu arte, eta orain Elonek nahi dituen aldaketak egin ahal izango ditu. Aian jarriko du hainbestetan eskatu duten, nik ez hainbeste, baina ikusi dut nire inguruko jendeak askotan esaten duela, beharrezkoa zela Twitterren aldaketa bat, eta aldaketa hori dela tweetak, txioak editatzeko aukera izatea. Horan, idazten duzu bat, eta akats bat dago, eta ezin duzu Instagramen edo Facebooken egin dezakezu, ez? Post hori editatu, eta zuzendu H hori jarri, edo H kendu, edo dena delakoa, eta Twitterren hori ezin zen egin, eta jendeak askotan eskatzen du, mesedez Twitterrek noiz jarriko duzau, agian orain... Horrek ere iritzi politikoen eta iritzi publikoen matizazioak, nabardurak ere albidetuko ditu, eta ez da egite egoki egia den. Asko horrena aurka daude, zuk zerbait idatzi dezakezulako, jende asko zure alde agertu daiteke, eta gero zuk mezu aldatzen duzu. Eta zure alde agertu diren guzti horiek, igual ez dute iritzi bera, baina hor geratzen da. Ziur egin daitekeela, mezua aldatu eta azpian mezu originala agertzea edo horrelako gauzak. Ez dakit. Edizioen historial bat. Hori da. Baina, claro, gero jarriko du, zuk noiz eman diozun gogoko gustoko dut. Imagatu, ni jartzetela, txikokatzen dut, gora Elon Musk. Egia da. Eta inigo nire alde dago, eta gora Elon Musk, eta gogoko dut ematen diot. Eta nik egitatzen dut, eta Elon Musk popatik hartzera. Eta zuk ematen diozu, gogoko dut. Bai. Eta, ez da erreixa, Bueno, hori egin dezaket orain Twitterren, ez? Osa, nik adibidez, gaur Twitterren jarri dugu gaurko saioaren gonbidatuen izenak. Eta, jendeak eman dio, egin dut publikazio herri orain aldatu dezaket testua eta bihurrikeri bat jarri. Eta bertsioa, kintze gertatzen da? Bertsio originalean bertsiotu duzu, edo aldaketak zure bertsio horretan ere badaude? Bueno, oraingo ez zer ez. Bueno, oraingo ez eta gainera Elonek ez du esan hori aldatuko duenik. Esan du nazkatuta dagoela eta Twitterreko woke filosofia hori ez zaiola gustatzen. Hau da, nola azalduko genuke pixka bat nola eskribatuko zenukote woke. Pixka bat progresista aurrerakoia zauzen kontzeptua. Zuzenki, politikoki oso zuzena.
Ez zen duten ezauten kontzeptua, bale. Wok, W-O-K-E. Bai, wok. Bai, esaten da, horin pertsona bat bapatean denean super ekintzaile, feminista, ekologista, eta ez dakit, eta bere diskurtsoa denbora guztian da horrela super ekintzaile, esaten da, pertsona da oso wok. Beste kontzeptu da dute dela social justice warrior, ez? Giza arazoekin eta arduratuta dagoen pertsona bat, eta... Hemen aniz ikusten jatorriz ezatututan arrazakeriaren aurkako posizioekin lotu zela wok, eta gerora pixkat zabalago, ez? Olako gizarte ezberdintasuna, orientazio sexualaren askatasuna, mugimendu ezkertiarrekin eta LGTB-aren defentsarekin eta lotzen dela wok hori bai. Hori, eta Ilonek esan du hori virus bat dela, eta Netflixik gertatu zaiona dela wok virusa hartu duela, eta orain ezin dela ezer ikusi. Dena delako oso, oso zuzena, eta oso zuria, eta... Hori Elon Muskek esan du. Bai. Esan du Netflixek woke virusa, bere hitzotan, woke virusa duela, eta horregatik ezin dela ezer ikusi. Ez dakit Netflixen arazoa zeinen, baina lehenkoan aipatu genuen ikarrarezko galerak izan zituela, da horrek usten zituela, uste dut hori horreren abardura bat egin behar dela. Netflixek ez zitu galerak izan, edo ez zitu galerak izango aurrikusitako mozkinetan jetxira bat aurrikusi du. Alegia, 100 milioi euro irabazia espero bazuen, dirudi 800.000 euro irabaziko dituela. Uste zifrak asko zondiagoa direla, baina hor numait kokatu. Baina ez dela Netflix zenbaki gorritan dago eta kiebra tekniko egoeran dagoela, baizik eta ikusi dutela gure hazkunde esponentziala hau eta gure espektatiba hauek ez dira betetzen ari. Eta hor arrazoi asko tartean, uste dut Netflix bere negozio modeloare aztertu beharko duela. Ez dago zenbaki gorrietan, baina hala ere 2022ko lehenengo 3 hilabetean 222.000 arpidedun galdu ditu. Eta hori jende deixente da, Mundu osoan, edo jakina da asko zestakit esatu batutan izan dirala, edo... Mundu osoan da, baina ez dakit horietatik zenbat diren nun. Mundu osoan, 200.000 mundu osoan lehenengo 3 hilabetean, eta horrek espero zituzten 2,5 milioi euroko mozkin oien jatxiera, eta sortu du. Hemen, denetarik dago, aritu nahi zainbat artikulo bilatzen, eta batu diote, badiez, bere, ez dakite, lemak eta proposamenak eta ez dira funtzionatzen ari. Nik hau ikusi, baina Netflix and Chill zuek ikusi eta zenukaten? Netflix and Chill kontzeptua? Bai. Norbait egin geratzen zera... Gehatu, Netflix ikusteko eta xirri gehiago. Nun baten bat iztiola funtzionatu eta hortik iritsi direla batzuk. Beste batzuen kasuan denboraldi osoak planteatze hori, eta ez da bai dago inoiz izan dugu idoiarekin astelenetan, ez? Dosifikazioaren edo aldekoek, ez zitela asko laguntzen batean katapun temporada guztia eukitzeak. Dosifikatuzuk? Netflixek ez zaitu derrigortzen egun batean ikustea, ez? Baina igual jendeak bai, ez? Hori da renta itorpena bezala. Debateak bai behartzen zaitu iritzi. egun batean ikusteak. Jakitea gure komunean zure lagunen ikusi dutela. A ber, gauzat esango izuet, ze Twitterra eta Netflixaz ari garela, mesedez, Twitterren spoilerazo erraldoiak egiteari utzi Euskal Txiolandiek. Uxu errazkin. Maite zaitu Uxu errazkin, baina, a ber. Uxue, maja. Ze ondo. Ikustagun, ze pasatzen edan hemen. Spoiler. Beste batzuk, plataforma beraren erraminta bera kritikatzen dute. Diote, ez dela, intuitibo egia, ez dela erabile errexe egia. Uste dut, badala pixkat kajon desastre bat. Eduki gehiagi dagoela esatun dute askoak, eta azkenean denbora galtzen dela bertan nabigatzen, eta beste plataforma askotan, igual argiago dagoela zer merezi duen ikusteak, eta Netflixen hainbeste gauza daude, jendea galdu egiten dela. Eta azkeneko urtean uste dute egin dutela horrelako, ez dakit, badutela joera bat, adibidez, realityen gana jo dute, sortu dituzte beraien reality propioak, Love is Blind, edo Too Hot to Handle, edo horrelako realityak sortu dituzte, eta nik uste dut jende askok lehen, adibidez, Netflix bezalako plataformetara jotzen zuela, telebistan reality asko daudelako, eta
eta hortik pixka bat alde egiteko, ez? Eta ikusteko, gian telesail serioagoak, edo pelikulak ikusteko, eta orduan zu Netflixen sartzen zara, eta ikusten dituzu hainbeste reality baita ere, eta gian, pentsatzen duzu, hau ez da nik hemen nahi nuena. Eta kompetentzia ere espabilatu da, ez? Leheno, monopolioa ez, baina Netflixeon beste guztien gainetik edo, eta, bueno, Amazon Prime zeon, izkutuan ez da ere ez, baina hortzeon, jendeak igual bai gaina etzune dabiltzen Prime Video eukiarren Amazoneko kontu bat Prime horrekin, pelikulak dituzte, serieak, behaien serie propiak dituzte, gero katalogoare handitu dute, Disney Plus hor dago, claro, geroz eta aukera gehiago, geroz eta jendea... Pastelak zati gehiago dauzka. Aukeren artean eta ez dut gehiagik desbideratu nahi, ez da bida, sola saldi hau, baina literaturzaleak bazarete hemen mailan, eta Netflixek jakinarazi du 100 años de soledad, García Márquezen novela mitikoaren inguruko telesaia ingo duela. 20 ordu, bi denboraldi. Hor, zela parte dauntzen bere garaien, bueno, zu bakizu zerantzun Gabriel García Márquez biziri zegoen garaien, ez? Zerantzun? Etzun baimenik eman pelikularik egiteko 100 años de soledad ziburuz, zera ez ezinezko ikusten zuen pelikula batean, izan 2-3 orduko pelikula batean, liburu hori eraman alizatea. Zertezun, nire liburu ezin da eraman horrera. Orduan, alde dagoen jendea telesaiarekin hori izten du. Telesaiak albidetzen dit, 20-40 ordutan, horrelako liburu abarkazin bat, abarkatu balizatera. Nik uste dut hori dela Netflixen estrategia, denok ezagutu eta maitatzen ditugun liburu, pelikula zar, telesail zar edo historioak hartu eta adaptazioak egitea, ez? Moldaketak, egokitzapenak egitea. Behintzat, hasierako produktu horren zalea garenok, ian interesa dugulako, Netflixek egiten duen produktu berri hau ikusteko oso arriskutsua da. Alde batetik bai egia da, egiten badut 100 años de soledad buruzko telesail bat, liburu irakurri duten askok ikusiko dutela, ikusteagatik, ea nola eraman duten paperekoa telebistara, baina hor arriskutsua da, ze izan daiteke jende askok pentsatuko du, eske ez dago ondo, ez dute ondo egokitu eta nire liburuaren esperientzia izorratuko didate. Baina zenbat telesail eta pelikula daude liburuetan oinarrituta? Milaka. Baina badaude batzuk, eta realismo magikoak hor badu akaso berezitasunik, ez? Ordezka ezinak direnak, irudika ezinak direnak. Eta irudikatze hori oso arriskutsua gerta daitekenak, ez? Akaso oker nabil, baina soinujolaren semea zinera eraman-zutenean, Bernardo Atxagarren obra, gazte garaiko soinujolearen herriura obaba zen. Eta irudikatu genuen obaba. Eta, bueno, niri iruditzait pelikula horren indargunetako bat izan zela iraganura nola irudikatzen zuen, ze beste gauza asko estetikoki nahiko arraroak iruditzaizkidan, momentu batutan pelikulatik dokumental batera pasaginela ere ematen zuen. Baina irudikapen hortan, ez dakit, literaturzaleak obaba desitxuratu dela ere senti dezakez. Badira oso leku bereziak, Makondo, obaba, ez dakit, errealismo magikoak badu gaitasun hori, norberak bere buruan oso leku bereziak sortzeko, ez? Eta hor iruditan jartzea. Egin dira egokitzapen honak, baina egia da ez dela bat ere erraza. Horrez gain ikusi dut, beraien estrategitako bat dela bideojokoetan gehiago murgiltzea. Hau da, urte amaierarako Netflixen 50 bideojoko egongo direla. Nere galdera da, zuek Netflixen sartzen zarete eta bideojokoak erabiltzen dituzue? Banekin zeudela, baina dia joku txikik ez, mugikorrean eukiditzak ez una bezalako, ez dakit jende asko sartuko den horietara jolastera. Igual gamer sutsua ez, baina denbora hiltzera, ez? Baina iruditzen zait, hain justu, arazoa, jende askok esaten duenaren arabera, arazoa dela edukiak geroz eta kaskarragoak direla, eta eduki gehiegi dagoela, zabor gehiegi dagoela, eta telesaia eta pelikulak ez direla inonak, eta horregatik, arpidetza bertan bera uzten dutela, bideojokoak jartzeak ez du pertsona hori aseko, ez? Uste dut. Behar bada, arpidetza duenak erabiliko ditu, baina ez dituzte arpidetza lortuko joku hori mitartez. Saratuko nahiz oraintxe Netflixen hemen mugikorretik ikusteko ze jolas dauden, ze egia esan nik ez ditut erabiltzen.
Bueno, ia da direla, ba horixe ez, mugikorreko jokoak bezala, hemen bolera bat dago, Candy Crush estiloko jolas bat, solitario, gainera ez dira oso interesgarriak, egia esan. Idoia gamer? Nik uste jokuak nahi dituenak mugikorrean badauzkala deskargatuta eta jolasten dela. Eta jokua nahi duenak eta beste gaitasun beste aparatu batzu dituela da beste. Hori da. Ba hori Netflix gaizki zoaz. Aizue jarraituko nuke hemen Twitter, Netflix eta beste lako plataformen inguruan, baina dagoeneko Peru Galbete pianan ikusi dugu, akaso gero galdetuko diogu, Obaba edota Makondo bezalako literaturaren leku magikoak zinera eraman daitezken, jakinik bera ere ikusentzunezkoaren arloan eta argazki zuzendaritzan tipo jaioa dela, baina berak pian hori goxatzen duen bitartean, Iñaki Lasa etura, Katxeli Minarrekin izan zara. Hoixe be. Jakin izan bagenu, akaso Katxeli Minarreri galdetuko zenion, eaz pentsatzen duen honi buruz, baina ezin izan du izan, musikaren inguruan araitu zarete. Musikaren inguruan, hori da. Eta ze girotan? Ba, denetarik. Flamenkoarekin hasiko gara, baina euskal musikaren entzungo dugu, musika urbanoa, denetarik. Jose ona. Aizue, 13 minutu arratsaldeko 5 izateko, Idoia da bilauzkudun, eskerrik asko gure dei horri erantzuteagatik, eta edizio gelatik onako 10 metroak egiteagatik. Lazer bat izan. Eta astelenean jarraituko du telesaien giron, eta kaso Netflixen paranoia ben inguruan, eta zergatik ez Twitterrenaren inguruan, ordurako gauza gehiago ere jakingo ditu. Eta, boiz Idoia, eskerrik asko. Zuei. Eta guk aurrera egingo dugu Katxalin Minerrentzun eta gerora Peru Galbeterekin eta kasu beste gonbidaturen bat ere izango dugu gurekin bere lan berria ezagutu alizateko. Doinetatik aratago saioa, Katxalin Minerrekin egin dugu. Eskatu genion animatuko zen eta baietz agenda begiratu eta esan zegoen bai presnago eta oso gustora egingo dut. Jendeak badaki Katxalin idatzilea, kazetaria, feminismotikan beti, aipatu dugu ere mikrofonoa pizta horretik, bere Twitterko kontuan jatzezula mundua bazterretik eta feminismotik. Nik eta behin ongi etorri Katxalin. Mi esker, plazer bat. Eta mi esker zuri animatxagatikan. Eta hori mikrofonoa piztu aurreko sekreto guztiak ez ditugu kontatuko, baina esaten genduenez, mundua feminismotik, bazterretik, musika ere feminismotik eta bazterretik hartzen duzu, edo ez du zertan? Bueno, musika oso gozo zabala da niretzako eta batzutan oso zentroan dago, hau da mainstreamen entzuteko arazorik ez daukat. Baina negia da gehien iristen zaizkidan abeslari edo abestiek badutela beti bai bazterrekotasunen bat edo nik behintzat ala bizitze ditut ala, ez? Nerera ekarriz, bai beti topatzen didela bazterrekotasunen bat. Eta esan dezakegu, nahiz eta gaur aukeratu dituzun laudatik jende ezaguna edo erdi ezaguna edo behintzat egon, badela ere erakusle bat nolabait bazterretik hartutako musikarena. Bueno, oso intuitiboki egin duten aukeraketa bat da, ez? Hasiera baten, dena emakumeak hartuko ditut ez dakik zer, baina, bueno, ez dakik zergaitik etorri dian lau kanta hauek, oso azkar etorri zian, baina batzuk aspaldi entzun gabeak eta atentzio ditu dit, ostras, zergaitik etorri zait hau, ez? Eta denek badute zerbait behintzat, bueno, bat personala igual eramaten nora baitera, baina baitaren mundu bat edo erakusten diatena, ez? Eta horregaitik igual daude hemen. Bai, hemen askotan egiten dugun galdera izaten da, asko kostatu zaizu lau abesti hauek aukeratzea. Azkenean ez dugu galdera hori egiten denek izaten zutelako, bai, bai. Baina behintzat, zuk bai esan diguzuna da, hartu zenun erabak ezala intuiziotik jo, eta intuizioak zer ekartzen didan. Claro, porque azkenean kulturalki zer kontsumitzen dugun esateak ematen du guretaz asko esaten dula, orduan zukeren nahi duzu, bitu zer kultua nahi zen, begira ze independientea, begira. Eta hortan hasiko banintz bukatuko nuke, benetan igual, ez dakiten beste gustoko ez dituan, edo besteengan pentsatutako selekzio bat egiten.
Orduan, bai jonion, nola nago gaur, ze musika jarri nago kontentu, zer ez dut entzun aspaldi bizka nostalgiara ere bai ez, jota, eta segituan etorri zezkiten, lau hauek, eta gero beste batzuk ere, baina azkenean lau hauekin jatu nintzen lehenengoak izan zielako, eta esan usteo zergatik etorriko zian, pixkatola jarri nintzen pentsamendu magiko puntu batekin, eta oiei eutxi diet. Zeo zergatik etorriko zen aukeratu duzun lehenengo abesti hau, El Bicho taldearen Parke Triana da. Ez dakit aldez aurretik aurkeztu nahi diguzun abesti hau, ontsa aipatu dugun hau, edo entzungo dugun, eta berehala kontatuko diguzun El Bichoren abesti hau aukeratzearen arrazoia. Entzuten hasiko beraz, nik uste El Bichoren oso nolako tasun bat dala entzuten hasi eta segituan sartzea. Pude olvidar y no quise, pude marchar de tu vida, y ahora ni siento ni pienso si algún día fuiste mía. Me pude olvidar y no quise, me pude marchar de tu vida, y ahora ni siento ni pienso si algún día fuiste mía. Todas las rosas del parque en Triana me las llevado sin... Ari gara entzuten abesti hau, gainera entzuna izango dugu, segituan fondoan entzungo dutela erritmo aldaketa bat, flamenko, edo, flamenko inguruko tikan, eta gero segituan sartzen du indar gehiago. Esan diguzu segituan kontatuko zenigula arrazoia, zergatik? Bueno, oso flamenko zalea naiz, eta izan naiz oso etxean ere asko jaso betelako, eta gainera oso flamenko purua entzuten un gazteago nintzenean, esan nahi, kamaronetik hasita eta bar, baina, oso franko gogorra entzuten un esango nuke, orain konturatzen naiz. Eta El Bicho azaldu zenean edo ezagutu nun senduaren bitartez, nire aita ordaren bitartez, eta ikusi nion zerbait ez, oso nire garaiari lotua, eta ukin nun olako garai obsesibo potente bat, kontzertuak ikusi bastantetan, eta ikaragarria zian ez, pero berak bakarkako bidea egin zuen eta baita ikusi dut, Miguel Campello, baina El Bicho banda bera ez, izugarria zen, eta kantu hau hartu dut, badalako igual lehenengotako bat engantzatu ninduna, baina disko osoak eta guztiak dira netzako behin da berriz jartzen dituanak, ez? Urteak pasata ere beti dago momentu bat. Eta orain, aste santuak bueltan bidaian egon du naiz asko, eta halako baten Spotifyk erabakizun bazala garaia eta jarri zian, ez? Eta eraman nindun leku oso poriketara, oso gogortara ere bai, eta badu flamenkoaren jondori, baina badu ospakizunaren puntu bat ere bai, ez? Tristeenean ere. Uste hori dala gehien engantzatzen dagoena El Bicho eta zati. Egia zen, nik zure izango, bizpairo abestia garrik entzun ditut El Bichoarena, baina egia da, abestia hau lehenengo aldiz entzutean, burua etorritzea dela zuk esan dezun hori. Ze energia hartzen duen. Oso erraz ulertzen da, zergatik gustatu dakioke pertsona bati abestia hau. Azten da zaten dezun horrekin ez, flamenkoarekin, jondoarekin horrela, eta berala hartzen du indar bat eta ospakizun kutsu bat, ospakizunan enun pentsatu, baina bai hartzen duela eta esan oso zentzu positiboan esan da beti, oso abesti entzun erraxa dela. Bai, niri eraman egiten nagoen talde bat da, eta kantu honek baduka hor, gorakasten duen horretan, ez? Letrari erreparatzen diozu batzutan, beste batzutan ez, baina nahi kasu honetan erritmoek asko eramaten haute. Eta bai, jartzen da, triste pozik, ez? Badaukalako puntu bat talde honek. Gauza, ez dakit ez, estampa gorra izan lehike, baina erritmoa hain da potentea, indartu egiten zaitula, olako zerbait. Eta unibertsitate garaian asko entzuten nuen, eta han nintzen kontzertu gehienetara. Eta oso unibertsitate garaiarekin lotzen dut baita ere, ze bada, ostra, ez, munduratzen ari zera, baina euforia bat daukazu, baina beldur asko dituzu, eta garai horriekin ere lotzen dut bastante bai. Bai, musikak asko dauka izatea unean harrapatzen zaitula, zure une horretan ematen duela zuretzako idatzita dagoela, nahiz eta letrek beste gauzei bati buruz hitz egin, baina sortzen dizun sentimendu horri esker, badirudila zure momenturako egindako zerbait dela. Erabat, bai, eta kariño handia banda da, segero zanet, disko asko daude grabatuta estudioan atera bezala, ez? Asko daude nahastu gabe eta beraiek asko aldarrikatzen duten hori, ez? Naturaltasun hori. Jazz eta impro handia erabiltzen zuten eta zuzenekotan nabaria zen, ez?
hori baizan la festa, hori baizan, desgarro batetik, baina festa. Ez dut sekula ikusi zuenean, baina imaginatzen dut bai, holako festa aldea izango litzatekela. Bigarren abestira ingo dugu jauzi, hau ere zuzenean ikusi eta ez dut zuzenean ikusteko aukerarik izango, amalez, Lil Peep eta Lil Tracyren abesti bat aukeratu duzu, Witchblades izena du. Money Posse. Ooh, big head on the beat. Switchblades, cocaine, got boy click, nigga, oh shame. Black fur, black coat, got boy click in the bag hole. Switchblades, cocaine, got boy click till my soul take. Black jeans, half black coat, got boy click in the castle. Witchblades. Bai, ni oso musika urbanoaren trap eta, bertiente guztien oso zalea naiz orokorrean. Ba, Lil Peepen un ezagutzen, eta zer dian gauzak, hemen Dokok Bay zean musika dokumentalen emanaldietan, Fermin Muguruzak abixatu zidan, bazekelako nire zaletasun hau, da esan zidan, dago dokumental bat, alba ez ikustazu, uste gustatuko zaizula eta komentatuko dugu. Astelen buruzuri bazan, jetxin nintzen gaueko 9 edo ikustea. Eta, karo, Lil Peep hilda dago eta bera hilosteko dokumental bat da. Harrapatu ninduen asko personajeak berak, baina musikak ez nekin definitzen, zertzen hori horre gustu asko ematen dit, ezin da definitu musika bat. Eta, ezin nintzen hori eta gero entzuten asko. Gero gainera, karo esaten ezingo dut inoiz ikusi, eta horrela harrapatuta ez. Joder, orain nahi naizela fan, me cago en la leche. Eta kanta gogorra dira, baina aldi berean badaukate parte melankoliko hori, eta uste horrek harrapatzen hola, erritmoak izugarrik dira. Eta gero dauka hots bat oso berezia, ez? Eskeztakit, gogoratu aldit momentuaten Nirvana, gero momentuaten aldi gogoratu 50 Cent, beste batean, estilo oso naztuak, eta, da personaje bat, ja musika zarago, personaje bat asko harrapatzen hona, eta kantu oso gogorra da, hitz egiten du navaja edo, aiztoetaz, hitz egiten du kokainaz, hitz egiten du hiltzen naizenean lurperatu nazazue kokaina harri batekin boltsikoan eta barrez, eta, horrela hitzen ez, gaindosia jota, eta neko premonitoria ere iruditzen zaitez, horrelako letra bat. Bai, eta horrela bizi eta horrela hiltzea ez, nahiko koherentea ere bai. Bentsat, baina... Baina ez dakit, bere manajerra gozien izan zen, hiltzenean, eman zuena berri, publiko zabalari berri eman zuela berri irotzaz, eta esan zuela urtebeten eramakien deionen zain. Zainez, urtebete zen, espero nuela, noiz bai jasoko nuela deia, orduan ere letran eta hori koherentzia bat bazegoela eta premonizio puntu hori bazegoela hor. Bai, ezakit ez punk, gaur gure gareko punk bizitza, ezakit ez kasi niliztena uste representatzen duela. Estetikoki marabila bat iruditzen zaite persona hori. Gainera moda artean ere hasi izan lanean, oraintxe justo hil baino lentxeago, eta ikusten zan, hor bat zeukan. Eta gero mina handia zeukan ume bat zan, 24 urtekin hiltzen, orduan, dokumentala nire iristen zaizu min guzti hori nola egin daiteken arte, eta nola egin daiteken musika, baina aldi berean min horrek nola jarraitzen duen trostan, bai zure arte adierazpenean, baina baita ere zure bizitzan, ez? Oso ukigarri eruditzen eta oso entrañable eruditzen persona bat da, eta bere musikak asko engantzatzen nahu, ateratzen dit, bai, letrako gogorrak izan arren ateratzen dit, kotxean asko entzuten dut, ez? Kotxean asko kantatzen dut. Badauka, azken finean ez, musika urbanoa, estilo guztia, baina talde pila badaude, eta destakatzeko edo ez da erreixa, zentzu hartezatako batek harrapatzea, beste batek harrapatu beharrean, eta kasu honetan izan daiteke badaukalako emotibitate puntu bat, bai nire ez hasi bere letrak aztertzen, orduan hortik ezin dut jo, baina bai bitak, esan dezunez, kantatzeko bere moduak,
badauka engantzatzeko faktore asko. Bueno, eta imaginatzen dut, hilda dagoela, eta horrek, eta dokumentaletik asteak ere epika puntu bat eman ziola, nire zaletasunari. Baina, badu gogortasunen entrañablea da, besarkatzeko gogoa ematen didan norbait da. Esan zaintzeko gogoa ematen du noitako bat da, nire izango da gehiago, baina, eta gero baditu, beste kantu bat ere, Save the Shit, eta baditu gauzatzuk esatezuna, ostra, ze argia zan persona, ze klaribidentzia ze argi zituen gauza. Aldi berean oso mileniala, ze kantuak ordu erdian eten zituen, botatzezun tuit bat esatezun, nahi dizute kantu bat ordu erdian, eta ala egiten zuen, bere taldearekin batera. Azken finean, asko esaten da trapari buruz aurreiritzi pila batekin milaka gauza, baina esaten denean trapa musika urbanoa oroar izan daitekeela punk berria, zuk aipatu duzun nihilismo horrengatik, hemen Lil Peepen nabari dela, bere hori gauzak momentuan nitekoa bere garaiko punkek izan zuten, ez dakigu musika jotzen, guk ingo dugu abesti bat sortu, momentu baten, eta dala espiritu hori, lehengo punkak zuen espiritu hori, beraiek hartu dutelako, eta ez musika estilo bat edo beste musika estilo bat delako. Bai, eta gehituko nioke, adibidez, oso punkzale izan ez, batez ere gaztaruan, baina entzuten dituen punk kantatu eketziaten besarkaro horik ematen ez. Eta hemen ikusten dut baita ere generazionala dan gauza bat dago, min horrena ez, min soziala dago, baina min personala handia bai dago, eta hor ikusten dit, halako maitasunez betetako jendea dala. Osea, ez dakit nola esplikatu ez, gero bere oso taldean, oso eskuzabalak, oso, estetikoki ere nahiz da horrek izan, oso gero dokumentalean adibidez oso argi ikusten da, zainduta maite zuten elkarre hor taldean daudenak eta horrek ere unkitzen zaitu, ez? Beste bizirauteko zera da, baina ez den beste sistemaren kontra baizik eta gure alde, ez dakit nola esan, ez? Bazterren alde edo olako zerbait. Eta olako espiritu bat ematen dit, ez? Nahiz eta gizonez betetako, ez dakit, ez? Zera bat izan, estena bat izan oroar, baina ze musika estena ez da. Bai, hori da, ze musika estena ez da gaur egun, eta gero kontrasenak ditugu bizire, bai, ez? Bai. Esaten den bezala, hirugarren abestira ingo dugu jauzi. Asko dituzun urrengo biak Euskal Herrikoak dira, hasiko gara Mursegotik. Mursegoren iraganik gabeko emakume aukeratu duzu, uste dut bere bigarren diskoko abesti badela, oso Mursego abestia dela, esango nuke, baina hemen etorriko letzate galdera, zer da Mursego. Oso poliedrikoa den artista bada. Entzungo dugu abestia, jendeak ere pentsatzen duen oso Mursego dela abestia nik bezala edo ez, eta zuk esalduko diguzu abestia aukeratu izanaren arrazoi guztiak. Egin genuen lehenengo bidaia ezun gogoratzen. Ari gara, Mursegoren abestia entzuten, iraganik gabeko emakumea. Ze pozik jartzen naun abesti honek, eta zenbat emozionatzen naun. Mursego maite dut artista, uste dala Euskarrianako egun artista honetako bat, ez dakitze kalifikatibo erabili bestela, ez? Niri musikan burua irikizidan artista bat da, lehenengo disko hura, ez nuen ulertzen, evidentemente esan nahi dut ez, esaten honen zer dau, baina ezin nion entzutetik utzi ez. Eta bigarren disko honekin, aldaketa bat egon zan ez, berak egiten duen guztian bezala ez, aldatzen doa. Eta bigarren disko honekin, maite minden nintzen asko berekin, zuzenekoak ere ikaragarriak. Eta kantu honek ikartza izkit garai oso politak, bain dala 10 urte edo izango daia disko batera zula, ez dakit buruz adinez ez. Eta gogoratzen dut, oso garai polit batean, eta gogoratzen dut idatzi izana kantu honi buruz niretzako, baina bazegoela zerbait, ez beste
letragatik bereziki edo, bai kantatzeko ematen zian gogogatik eta zenbat kantatu duten kantu hau, ez? Bai, eta bueno, gogoratzen ditut gainera kantu honen bueltan ere hainbat pertsona, ez? Momentu horretan ere oso zalea zidanak, edo ni igual musegoratu nindutenak. Hau da, musego ekarri zutenak nire bizitzara, persona bat etortze burura ere bai bereziki ez, eta berekin asko konpartitu izana, eta kantu hau, bai, kantu hau bereziki, ez? Eta, bueno, ni oso morsegina zalea naiz, izan naiz, eta izango naiz, ez? Ez daukat dudarik, egiten duen guztia marabila bat iruditzen zait. Lehen aldiz diskoa entzun ez ulertu bainararen gantzatuta egotetik, zain behatzen dut, mai zuzenean ikustera, gaur hemendik gertu daukagun Bukowskin edo beste edo no Aspaldizet ikusi, eta aspaldi esan dutera urteak pandemiakin da dena, eta ez dauka lotxarik, zeberekin egon naiz tartean, baina gogondia daukat ikusteko, apuntatuko eta oraintxe bertan ja egitekoetan. Hemendik ateratzen ganean, idatzi oso, ez noizdakazu urreba konzertua, urruti, hobeto, ara. Bai, eski espektakulo bat da gainera, zerbait oso plazenteroa egiten duen, izan kolaborazio bat izan ez dakiz zer, ikusi dut zuzenean baitan improvisazioak ikusten da gustu handia ematen didala, eta bai, bueno, makina bada, genia, bai. Eta gero, ez dakit abestia aukeratzeak zehazki zer ikusi dauka iraganik gabeko emakumea titularekin, ez dakit konturatu zaren, eta ez dakit, lehen aipatu surrealismo magikoa, eta ez dakit horti datorren edo simplemente kasualitate bat den, zu joten bali mazera youtubera abesti hau jartzea, ez da iraganik gabeko emakumea deitzen. Iraganik gabeko ukamea deitzen da. Eta Spotify ere bai. Spotify ere bai? Bai. Igual orduan nina goker eta horrela ditzen da. Nik badoken behiratu eta emakumea jartzen zuen badoken. Deskubritu beharko dugu. Bueno, hau hemen investigazio pixkatin beharko dugu, bai. Hau ez dakigu musegokeri bat dan, errata bat izan leken da gero grazia egin da geratu den, edo magia. Edo magia. Bai, hortxe gatuko zaigu zalantza, baina, bueno, guk begiratuko dugu ea nola den, eta entzuleek, bai ere kuriositatea sartu bazaile, begiratzea, galdetzea, eta entratuko gara. Eta ni oso gustatzen nago hemen hizketan, baina poliki denbora aurrera doa, laugarren abestira pasako gara. Laugarren abestia da abesti txiki bat, disko txiki bat, beraiek esaten dutelako ere erabiltzen dut hitz hau, ez despektiboki, baina ze xarma daukan gauza txikiek askotan. Jode, niri oso handia iruditzen zait, bai. Bueno, ni ez dakit, Morauren fana izan naiz oso gaztetatik, lehengusuari entzunda, lehengusu helduago entzunda, eta gero ja, nire motus propiotik ez. Eta behin Ardorekin egin zuen disko hau izan zen berrengantzatzeko zea bat, urte bete edo pasan un bueltak ez, txikia izango disko, baina kantu asko ditu. Bai, txikia, sinpletasunete, baina motza eza eta kantu asko ditu. Eta oso modu, batzuk oso morau ez, dakit ez, ironikoak edo bromatik, baina niretzako oso sakonak diren kantu batzuk ere bai, ez? Gaur aukeratutakoa ez da akaso igual diskoko nire kutxunena, baina bai poziken jartzen nahuena, ez? Lehenengo notekin ja ateratzen zaitolako irri barre bat, eta eske himno bat da, ez? Eta himno moduan kantatzeko gogoan ematen dit, eta beraiek ere zuzenean ikusteko aukera izan oso leku berezitan gainera, jun nahi eta ikustera, kat ez da genuen goztatu batean, kontzertu bat, guazen, ez? Hau ere, lagun bat hortzait berezeki gogora, ez? Bera ere oso fana zena. Eta kantu desberdin guztia diskokoak momentu desberdinetarako ere erabili ditut asko. Dela artikulu bat idazteko, dala ni gogoratzeko zerbaitekin, dala norbaiti dedikatzeko, bai, asko esprimitu duten disko txiki da. Bai. Zuko asko eta ara daitekela gauza txiki honi, txikia heltzen ari gara denba guztetan, jotzu izan duzu bezala, handia ere badalako. Bai, eta aukeraketan, aztutan nogaz, aspaldi ez duen entzun egia da disko, eta etorri zaitu apatean, eta esan, joer, eske noski merezi duran ere selekzionetan, asko eman dit, asko eman diten artista bada, baina baita ere disko hau konkretumente, eta kantu honek, pozik jartzen hau. Bai, nago ez ote den diskoietakoa edozien momentutan ez joan baizik eta egon zaitezkela denboraldi luze bat entzun gabe eta ia gogoratu gabe, baina
behin berriro beste hilabete baten berreskuratzen den disko horietako bat dela, ez? Bai, desde luego, niri aukeraketa hoite utxarengatik atzo disko oso entzun nun, ez? Jarri nun zera eta jo, ez gustora entzun ere. Eta ze ondo pasa, eta gero baditu batzuk ere entzako badiena tristeak, eta agur esan nahi ez, eta labado kanto batzuk badienak oso zeak. Baina bai, eta horregaitik selekzio bitaren magia, ez? Berez galetuta, igual etzaiten etorriko, baina utzi nio pentsatzari zer entzun nahi dut, eta torre zan, ez? Eta, bueno, udaberria omen dator, eta edo ez, takit, baina... Gaur bai bihar ez. Hori da, hori Euskal Herrian. Baina bai irtzaitela udaberriko eta udalerako himno bat. Horrela, arrainentzako himnoa bestia entzungo dugu, eta mila esker gurekin egoteagatik. Zuei plazer handi bat. Kantu txikiak egingo ditut patrikan gordetzekuak, behatzen artean irristatuta garraio publikokuak, eta galtzen dira ongi, eta urratzen dira hobeto. Beti berandu heltzen direnek soinean eramatekua, eramatekua. Garbigailuetan erabiltzeko kantua proposa, errepideko nola nahiko paisai eskuz katenatuak, ustezko errudunen batxak, errugabeentzako polkak, isilpekoak baina gerian otorduekin barneratzekoak, barneratzekoak. Opera berrera bilgarriak auzoko kamikazentzak, laberik gabeko kantak maskotarik ez duten entzat, memoria ere itzali egiten da, ez dugu enbalsamatzailerik behar. Beste dozena kantutan arrainentzako himnoa, arrainentzako himnoa, arrainentzako Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
bizitzari begietara begiratu, edo beiratu. Beiratza ere badelako gauza bati beiraren ezaugarri edo itxura ematea, eder mantendu dadin, naiz eta auskor. Eta ezinbestean, bizitzari bernizkapa bat eman ohi diogu, ondatu ez adin agian, diskoaren azaleko egurrek dutenaren antzekoa. Txikitan, lokartu aurretik sabaira begiratzen nuenean, begi pila bat ikusten dituen egurraietan niri begira. Eta gaur egun ere ikusten jarraitzen ditut. Beiratu izadu Peru Galbetek aurten argitaratu duen lanak, bakarari gisa argitaratu duen laugarrena. Eta diskoa aurkezteko Peruk berak idatzi duen testua da irakurri berri duguna. Begiradak, beiratzea, haurtzaroa, egurrezko begiak, eta gaur, bigarren kafeko elkarrizketa akustikoan dugu gurean, laborategiko pianoari melodia ederrak ateratzeko prest. Ongi etorri Peru. Ni esker. Arratsaldeon bide batez eta ondo altzara. Bai, oso ondo, bai. Beiratu. Asko begiratu zenuen disko hau sortzen hasi zinenean. Gogoan dut pandemia garaian artistatek ez dakit zein izan zen zehazki, baino izan zuen pandemian etxean ginela animali begiraleak bihurtu ginela. Ez dakit, animali begiralea zara ere? Ba, esango nuke baietz. Bai kanpora, bai barrura ere, gehiago barrura esango nuke pandemia garaian, baino pasa momentu bat beiratzeko. Eta gero, beiratu. Nolako izan da beiratze prozesua? Begiratutako horri forma eman, ideia hori hartu, sortu, eta abesti bihurtzea. Prozesu nahiko luzea izan da, eta oso aberatsa baita. Ze azkenean, proiektu honekin hasi ginen aurreko diskoa atera baino lehen. Eta laukantu edo, forma ematen hasi ginen orduan, ordurarte bakarrik lan egindakoa izan naiz batez ere, eta oraingoan baina nuen konpainia gehiago eta jende ezberdinen artean osatzea disko hau, eta horrek eskatu zuen beste pausa batekin hartzea, eta tenen ritmotara ohitu. Eta horregatik azkenean konfinandu etorri zen, erabaki nuen beste zerbait ateratzea eta norzarazu diska atean nun. Eta azkenik pandemia aurreko kanta batzuekin eta ondorengo beste batzuekin osatu dut, beiratu izeneko lan hau. Iñakik, aipatu du Peru beiratze hori ez, gauzei beiraren ezaugarriak ematearena. Ez dakit Iñaki, Peruren musika ere ez ote den neurri batean musika beiratua ez, beiraren oskortasuna duena, edozin konpasetan bertan bera erori litekeena, baina horrengo konpasean osorik jarraitzen duena, eta hor sokan dantzan da bilena, Peru. Hori ez dakit, baina iasan kontzeptu ederra izan zenetzako, ez, beiratzearena, ez, zerbaiti beiraren forma ematearen hori, ez, eta, ni musika ateratzen bezala egiten dut, eta egia da saiatzen naizela, ahotsean egiazkotasun bat bilatzen edo, eta ez izaten igual diskoak oso perfektuak edo oso, nabaritzea ez, zuzenekotan bezala ere, musika hautsi daitekela eta ez dela hain perfektua, ez. Otza eta ilunda hemen eskuan eskuaregia ragitzen ohartzeko izan ez zarena. Aipatu duzu abesti batzuk aldez aurretik sortuak zenituela, gero hori talde itxura eman zeniola, orduan zuretzako abesti horiek ez ziren berriak, baina taldekideentzat berriak izango ziren, nolako harrera izan zuten, eta asko aldatu zuten abesti hori beraiek aurkeztu, beraiek entzun eta lagundu zuten arte? Bai, asko aldatu dira. Esan behar dut orain banabilela bilagunekin zuzenekotarako prestatzen,
eta aurretik kantu horiek nik eginda nituen, eta grabatzeko orduan pues, lagun bati izan nion, edo berak izan zian, ez dakit ondo nola, eta orduan hasi ginen lantzen hortik, ez? Eta bueno, pues, egia esan sorpresa polita izan zen, ez? Ikustean nire bai gogoanekan, ez? Irekitzeko eta bueno, beste forma bat hartzeko eta eukitzeko horre pues, norbait baita ere bere gustoa eta bere musikaren zati bat jarriko zuena, eta hori Pascal Irioien izan zen, kasualidadez hemen daukaguna. Gero akaso entzungo dugu, animatuko zaigu diskoaren ekoizpenari buruz gozatxo batzuk kontatzera. Eta hori izan da, orduan bai, asko imaginatu kantak instrumentu bat eta ahotsatik abiatuta, gero hortik pues, garatu dan ambiente eta atmosfera guztira arte, bai, lana handia egonda eta bai. Gero, zerrerako erabili dugun testu horretan, zuk haurtzaroari erreferentzia egiten diozu, azalean ere zure txikitako argazki bat agertzen da, eta, bueno, zuk aipatzen duzun egur hori atzean, begiak diruditen egur horiek, zenbateko garrantzia dauka abesti hauetan haurtzaroak? Baldin badauka, noski? Bueno, bai, badauka, haurtzaroa beti dago horrez, nahi eta edo nahi gabe, edo hortaz pentsatu edo ez, bai, nik haurtzaroan antzako da pixkat, beira hori, ez, zerbait orain hemendik ikusita dena dela, nire kasuan bintzat, ez da beti horrela, oso polita, oso mundu ideal bat, ez, gero pixkanaka usten di joana, eta hori, pues, kantakitako orduan ez nuen pentsatu hortan, baino ja diskoaren portarakin nebilenean, kontzeptuaren bilan nebilenean, eta gero letrei erperatuz ere, ikusi nuen zentzua zeukala. Akaso horregatik ere izan diteke Inigo aurretik deskribatu du pixka bat nolakoa zen zure musika, nik ere aipatu den horri oniriko hitza gehituko nioke, izan diteke haurtzaroko ahots hori askatasuna emateak edo bintzat ahots hori ez estaltzeak dakarrela horrelako musika bat izatea soka horren dantza hori? Bueno, nuk esango haurtzaroko egia da musikaren bidez, pues, ateratzen badakazula askatasun bat, ez, agian txikitan sentitu zenuen antzekoa edo, eta bestela zaila dena aurkitzen hori nire kasuan beti ere. Eta gero, kantakera ez dakit ondo nondik txikitatik argi dago badatorki dela, ze txikitan asko kantatzen nuen, eta gero gaur egun ez dakit, bai joa bakarrik ahotsa eta bere bidea bilatzen, eta ni hor saiatzen bideratzen nahi den tokira. Ahotsak instrumentuekin elkarlan bat edo ezkontza bat bilatu behar du. Nolako izan da instrumentu horiekiko hurbiltzea, haurtzarotik hainbeste duen edo hainbeste bide duen disko eta musika honek ahotsarekin noski badu harreman oso estua. Ni esango nuke duela urte batzuk eta lehenengo disko ura prestatzen zen biltzala, elkar ari ginela ez, ikusentzunezko hainbat proiektutan, eta ukelelarekin ari zinen bueltaka eta arekin lanean, ez dira inbeste urte pasa, pianoa, ukelelea, gitarra, instrumentuekin hor beste jolas batzutan sinteekin ere ibilizara, nolako izan da hurbiltze hori instrumentu hoiei eta nondik sortu zaizu ez da pianoaren edo beste instrumentuekiko hurbiltasun horren beharra? Batez ere ahotsetik, ez? Niretzako hori da azkenean gidatzen duena pixkan nire musika, ez? Eta sortzerako eran ere bai ahotsaren melodiak gidatzen du gero. Orduan, txikitan asko kantatzekoan nintzen, goatzen nahi gitarra hartu nula, ez? Txikitan da ez nuen asmatzen, ez? Horako handia eta hainbeste zailtasun eretzako, ez? Euskanak, eta gero iriztea momentu bat utzi nuela musika, jende askok arte disiplina guztien duen bezala, ez?
pixkat ematen du jarri hartzea gauza serioa egiten, zerbait ikasten edo pentsatzen, etxeko lan asko, eta garai hortan orduan utzi nuen, eta gero, 24 urte inguru edo bidai bat egin nuenean, berriz hasi nintzen ahotsarekin, eta deskubritu nuen gai nintzala instrumentu bat, kasuntan ukelelea iruditzen zaialako gainera, oain dala, ez dakit, azteko instrumentu oso egokia, gitarraino simplegoa, txikia, eta horrekin hasi nintzen, eta balia izan zian, ahotsa ateratzeko behintzat. Eta geroia atxerekin edo Hernandezekin hasi nintzenean pianoan, bera pianoan eta nik kantatzen bakarrik, de repente, deskubritu nuen baita ere hor, ahotsari garrantzi gehiago eman nion, eta ahotsa eta gorputza horre deskubritu nintuen pixkat, eta horren bide hortatik nabil. Gaur... Iñaki badakigu, ukelelearekin hasi beharko dugu. Bai. Tikitixarekin hasteko saiak ere egin zenuten, eta zen oso ondo atera. Esan behar nuen. Eskerrik asko. Gaur Peru Galbetek iritsi gure pianoa probatu, erdiko pedala alde batera kokatu eta ura muteatu du, haren sonidoaren bila eta sonidoaren, soinuaren esperimentazio hori ere, uste dut badela Peru Galbeteren musika proiektuaren ezaugarrietako bat, baina den ez dizu kontatuko, uste dut lehenengo kantu askatzeko garaiare iritsi zaigula. Kontatzeko modu honena hori izango da? Hori da. Berak pianoan eta hotxean konta dizagula. Luperra eta guzti etorri da, baina lehenengo kantu hontan piano eta hotxean soilik entzungo du Peru, beraz, bai Peru. Lehenengo kantu hau munduaren bukaera, ez da egite entzuleari aurkezteko zerbait azaldu nahi diguzun, edo kantuak berak azaltzea nahi duzun. Esateko agian, hau da la pandemia horretik sortu nun kanta bat, nahiz eta pandemikoa ematen duen baita. Eta gero, Paskalen laguntzaz, josi genuen hor soka hirukote batekin eta gitarra elektriko batekin jantziago geratu da, baina, pozik nago kantuarekin eta uste pianoarekin bakarrik jotzeko modukoan ere badela, eta, zeilitzen. Badoa Peru Galbete gure pianora eta segituan entzungo dugu munduaren bukaera. Bigarren kafearen laborategian prez da Peru Galbete gure pianoan eta gure prez gara, beraz Peru nahi duzunean.
ederra Peru Galbetek eskaini digun munduaren bukaera hau. Gauzak utzi eta datorrela lasai gure elkarrizketa gunera berriro, eta segituan jarraituko duguarekin, eta akaso Paskal Irigoiekin ere bai diskoaren ekoizpen lan horren inguruan. Beraz, planoan biak kokatuko ditugu, eta bai, hementxe zegoen Paskal Irigoien gurean. Pentsatu dugu ezinezkoa zela. Paskal hemen bigarren kafearen laborategian lehenengoz izan, eta ari galderaren batez lapurtzea. Beraz, Peru itzultzen denean, biekin arituko gara, kantu arteko tarte honetan. 5 eta 34 minutu, bigarren kafean zareten naiz irratian, eta hementxe dauzkagu dagoeneko, Peru Galbete eta Paskal Irigoien gurekin. Bueno, Peru edan ura, lasai edan ura, zaite urduritu. Bueno, lehenengo egin duzu, pianoarekin ondo sentitu zara? Bai, erra da, pianoa. Halako pianoa goitutan hau, pixkatxoa behintza desafinauta, teklaren bat igual sensibilidadea galduta edo, eta plazer bada, ez daude asko, eta hola topatzea. Zaintzen dugu, Koldo Arratibele Donostiara etortzen da tarteka, mekanismoak aldatu, afinatu, txukundu, goxotu, eta eskertzen da baite. Ark esaten du askotan, piano zaharrek badutela timbre oso berezi bat, baina oso kalitatea handikoak ez badira, gero mekanismoek ere behar dutela mantenu gehiago, eta honek esan mantenu pixkat ematen digu, baina bai, kolore politia ateratzen diozu, eta eskertzen du, baizu. Leno, abestia entzun horretik, aipatu zuen gauzen artean, gainera lehenengo galderan izan da, asko begiratzen zenuela, pandemian gehiago barrura kanpora baino, ez eta bai kanpora bai barrura begiratzen duzula. Hegaztia abestiarekin hasten da diskoa, uxo bat abestiarekin emaitzen da. Hegaztien zaten duzu ez, ahotsa badoakit, barrutik barrurago hegazti errari bat gela honetan preso, eta nun nahi du pausatu. Hor topatu egiteke ez, barrura begiratzeko ideia hori, eta uxo baten berriz, uxo bat dabil airean, mezulari izenpean, kanporagoko bezala da. Hor badago bidai bat, eta nahita eginda dagoen bidai bat lehen abestitik azkenera, edo hemen entzule bakoitzak mundu bat bere moduan ulertzen duenez, nire gauza izan da. Bai, nahita azkenean disko bati forma ematean, nahiz eta agian batzutan printzipioz kantek ez izan lotura bat, aurkitzen diozu, ez? Eta bai, justu lehenengo kantata azkenengoak baita ere soinu aldetik edo transmititzen denaren aldetik ikusten nuen bazukatela horre haman komunean zerbait eta polita izan ziteken irudikatzea holako hegaldi bat, ez? Eta bai nik uste pixka diskoa orokorrean badala holako bidai bat ze baude testura ezberdinak eta atmosfera ezberdinak eta orduan bai, pixkat hori nahita egin dago, baina baita ere utziz espazioa ikusteari, entzuleari, ez? Eta bai, hortxe. Diskoak badu soiltasunetik eta badu aldi beran konplexutasun handitik. Eta konplexutasun hortan uste dute Partner in Crime topatu duzula Paskal. Nondik sortu da, uste dut lehenagotik ezagutzen zenuten, baina nondik sortu da, nolako izan da elkarlan hori lehenengo zuk Peru, eta gero Paskali galdetuko diogu, ea gezurretan ari zaren edo egia kontatzen ari zaren, ze instrumentu asko eta besti askotan sartu ditu, produkzioarekin lagundu dizu, izan du pixu bat azkenean behiratu diskonetan ez da. Bai, sorte bat olako musikariak eta lagunak topatzea bidetik eta ez dakit, lehenengo aldiz usteet sortu dira besteak jaialdi bat, urretxun egin zen jaialdi batean bio deitu ziguten eta horre izu horikin batera eta horre pixkat ezagutu ginen eta badira urte batzuk eta initu abentura batzuk elkarrekin, bizi gira bat tarteko eta horitzapen asko orduan izan zen pixka naturala azkenean uste berak propostu ziala kanta batzuk lantzeko eta bai, hain lagunak noizean behin ere elkartzen gehan ez musikari buruz bakarrik ez bizitzari buruz hitz egiteko, bai, hortxe. Paskal Irigoien arratsaldean eta ongitorri bigarren kafera. Atxaldean. Hau du, plazerra sorpresaz eta
eta barkabean hemen zurekin aritzekoa. Bueno, saxofoian, ekoizpenan laguntza, teklatuetan, gitarra elektrikoan, uste baino geruzak gehiagotan izan zara behiratu disko honetan, ezta? Bai. Peruk ejan bezala, astarpena ez dakit, proposatu nakon, edo bera izan bere kantu batzu untzen, eta beraz hori laguntza nahi bazuen, gauza batzu gehitzen edo, eta mukuru kolektiboan gira elgerekin, eta aspalditik dakit, eta bai hola, kantu guziak entzun dituen, eta batzutan seiatu nintzen gauza batzu egiten, batzutan lortu, beste batzutan ez, eta hola. Errez izan da, jaztea, ze ez da egin nola esan, akaso estandarretatik zertxo baitu urruntzen den musika izaki, erreferentzia estandarrak ere ez dira inagerikoak, segun eta ze girotan ez, garbiago dago honek hau behar du da honek hau, ez dakit behiratu nahi garbi zenuten zer behar zuen gauza bakoitzak eta probatzetik eta askatasun hortatik gertatu diren instrumentuak edo. Momentuetan bata bestari begirari dira, keinuka, entzule, zuk nik, Pascal. Erretxaz, ez da bat erretxa izan, biziki gogorra izan da, mandugu urte bat, laua besti piskat, urte bat edo gehiago, laua besti edo piskat forma maiteko, gero norabide hainitz entxatu ditugu, eta hainitz utzi ere, gauza hainitz entxatu ditugu, eta horretan denbora hainitz pasa dugu, gero gauza batzuk ez zutena funtzionatzen beste batean, beste batzuetan erabili izan ditugu, eta bintzat hartu dugu denbora hainitz, norabidea hainitz entxatzeko, hori debitz, eta biek badugula pixkat gehiago gogoa saiatzeko ez eta gauzen bukatzeko batzutan. Bai, batzutan, bukatzen genuen arratsalde batez ere, azkenengo gauzak egiten genitu dugunak, urrengo gunean berriz hartu entzun eta esan, wow, zein genuen atzo, hau, ez da igualio, eta berriz desegin, da beste zerbait probatu, eta bai, antzaukagu gauza batzutan nik uste dute, eta bueno, pues horre, baina hori izan da interesgarria baita, iristea horra doztasun batera, eta esatea, bueno, nahiko, egin dugu, denbora da xente pasa dugu, eta guazen aurrera, ez? Horatzen entzuten ari ginen, Ari Alberdi, ametsura kantuan aritu dena, Xanti Etxeberria estize kontrabaxua gehitu dio, ura, ametsura berari eta erorketa kantuan, biolinea hegazti eta munduaren bukaeran Jordana Ochoa López de Etxezarretaren eskutik iritsi da, biolontxeloa Miriam Morales Benitoke mandio diskoni, eta, bueno, hortik aurrerakoak ere izan dira, Ander Barriuso, elektrikaren grabaketen eta nahasketetan, Jonan Ordorika, masterizazioan, eta kuriosoena grabaketa leku idagokionez gertatzen da, disko hau eskutan hartzerakoan, ez? Hazar sormengunea, etxea, gurasuen bajera, Uarte zentroa eta Xot estudioa. Leku asko. Horrek ere jazten du, leku bakoitzak badu bere soinua, eta soinu asko daude beraz diskoan. Akaso entzuleari entzun gaitzak zaizkionak, baina sortzaileak antzumaten dituenak, ez? Bisualki ere badak igoza bakoitzan nun eta nolari zen gertatzen, ez? Bai, eta, bueno, pues nik ere bai egia da, pues, gero entzuleantzako pues, agian ez da hain nabarmena, ez? Baina azkenean kanta entzutean dakigunok, nik oroitzen naiz, ez? Ze momentutan nola grabatu genuen, lehenengo kantan hegaztin adibidez nola entzun daitekeen hegazkin bat pasatzen, horkoitik, gondelako hor jazarren. Bueno, pues, egia esan, bueno, nik grabatu dut, oingoan ere bai goanekan egiteko, eta baita ere ez neukan igual dirurik grabak eta estudio batean jotzeko, nahizetan naztu gai indean estudioan, eta orduan erabaki nuen olaita baita ere lagunei favoreak esatzen ari nintzelako, ez? Kontrabajoa sartu hemen, biolina sartu hemen, eta, karo, moldatu behar nintzen zegoenarekin, ez? Pues, Jordana adibidez Renteria inguruan bizi dela, pues, esan nion, bueno, pues, gerturatuko naiz nit, agratuko dugu aldegun tokian, eta pixkat horrela, ez? Jun naiz. Gero eta gehiago ematen dira horrelako grabazioak, eta nik ezagutzen dut etxean sofa zuti jartzen duenik,
arke ahotsaren reberra kontrolatzeko, hola zutik jarrita, eta oso ide joan iruditzen zait. Han, batetik kortinak, bestetik koltsoi batzutik, eta sofa parean, eta sofa da bere estudioaren soinu kontrolatzailea edo. Tira, modu askotara gertatu da disko hau, eta modu askotako edo mota askotako kantuak ere eman ditu entzun dugu lehena, hain zuzen ere munduaren bukaera hori, baina ura da entzungo dugun urrena, eta Peruk ura erango du, ura eraten ari da oraintxe, eta kontatuko digu, ura kantu horrek ere zer duen eskaintzeko edo zer jakin behar duen entzuleak entzuteko. Bueno, ez du oso ondiri jakin behar, baino... Bai, pues, kantu hau Paskalekin landua da baita, eta azkenean nahiko simplea da, eta hola, ez dakitzu ondo, baina, azkenean balio izan dite lehenengo single gixatean una, eta bideokliptxo bat ere egin nion, hor internetik da bilena, eta hoxe, oain simple ingo dut. Badoa Peru Galbete ura simpleki egitera, urak egiten duen bezala, simple emarian eta konplexu era berean. Bigarren kafearen laborategian, prest dugu pianoan Peru Galbete, nahi duzunean, Peru. beste bat ta konturatzerako hasi da erreka hainda moldagarria hainda malgua ura ta konturatzerako barrura sartu da
Gogoratzerako inguratu zaitu Hortxe Peru Galbeteren ura badator gure gune akustikora segituan, eta gure elkarrizketa gunera segituan, eta Mentxez Arraskiari ere egin barko dio aurre, ze hitzek badute pixkoa ere ahotsak duen bezalaxe, eta geruzadako hitzak duen bezalaxe, Peru Galbeteren beiratu disko honetan. Segituan izango dugu beraz gurekin, eta azken 10 minutuetan ere murgildu gara, dagoeneko, bigarren kafearen 6. ontan, apirileko 27, azken 9 minutuetan gara, Peru Galbeterekin berriz ere, hitz egiteko moduan, eta Peru, aurretik daukazuna, hauxe da. Sarraskia. Ze beldurra ematen duen, Ez du beldurra ematen? Bueno, Ui! Ui! Lehenengoa zara, Denek esaten digute, ze beldurra, Bai, Bai. Ui! Ez da nontzun igual, eta kaskoak erdi jarriten euskan. Baina, Bai. Sarraskia. Bai. Ez badizu beldurrik ematen ondo dago, Zeona Peruren aurpegi. Bai. Tarte honetan, abestietako letrak hartzen ditugu, eta, letri buruzko galderak egiten ditugu, normalean. Baina, nik gaurkoan, ez da letra bat, testua baizik, eta horren inguruan galdetu nahi dizun. Galdera badaukat, ze irakurri dugu, eta Iñakik ere aipatu du, txikitan lokartu aurretik sabaira begiratzen nuenean, begi pila bat ikusten dituen egurraietan niri begira. Eta gaur egun ere ikusten jarraitzen ditut. Ez dizu beldurrik ematen, horrek? Txikitan begi horiek beldurra ematen zizuten, edo interesa besterik ez? Ez ez da beldurra ere, zuzet, zara sentimendu bat ez dena existitzen beldurraren oso antzekoa izan daitekela batzutan, baino ez bereziki, zeren ez nuen sinisten ere benetazko aurpegia zirela, ez? Edo zerbait txarra ingo ziatela. Orduan, bazan gehiago batzutan konpainia eta dena zen, eta pixkatenetik hola sentimendu nasketa bat. Ze interesgarria, ze benetan nik pentsatzen balin badut, gora begira jarri eta begipila badaudela niri begira, horrek niri beldurra sortzen dit, baina testu irakurtzerakoan ez dit sentsazio hori eman, eraz oso interesgarria iruditu zait, eta hori galdetu nahi izun, eta orain bai letretara. Nola abestian adibidez, esaldi bakarra esaten duzu. Ez bazen nola izan zitekeen. Azkeneko hilabetetan pixka bat obsesionatzen hau kontu honek. Esaldi bakarra edo hitz bakarra duten abestiak. Ze ikusi ditut beste adibide batzuk eta elkarrizketatu izan ditugu formula erabili duten beste artista batzuk, eta iruditzen zait abesti luze bat egitea, baino asko zailagoa esaldi bakarra aukeratzea. Zergatik esaldi bakarra eta zergatik hau? Kanta hori da pixkat hiru kantako bloke bat osatzen dutena, hiru kanta horiek dakate gidoitxo bat
hasieran eta bukaeran, dira kantak luparekin bakarrik sortuak eta hotxarekin, eta sortu ziren momentuan lupean bertan grabatuak, eta hori izan da entzuten dena diskoan. Orduan, esaldi hori horrela improvisazio batean agertu zen jakin gabe zerri buruz ari nintzen ere, eta horrela geratu da. Orduan, bueno, ez da zerbait bilatua izan dena, eta hortxe. Horien artean dago berdatu abestia, horrek ere gidoitxoak dauka, baina honek ez du letrarik. Entzundakoan zerbait entzuten nuela iruditu zait, baina enuen esaldia ulertzen. Beraz, ez da esaldi zehatzik? Nuk esango, igual, bueno, zuk entzun badezu, bai, ongo da. Nik ez dut entzun da, eta niretzako ez dago, baina horrek ez du esan nahi ez dagoenik. Ui, haien bakoitzak, bere entzuten du. Ze ona, pozoi abestian, esaten duzu, pixkanaka sartzen duan pozoia da azkenerako ohitzen zaren horietakoa. Ze gauza dira pozoitsuak zure bizitzan? Bueno, gauza asko zerranatzen jartzeko, baina nik uste dut bizigeran estresko puru hori eta orokorrean bai gizartean antolatu dagoenera bai kalte asko egiten dite batzutan eta saiatzen naiz noizean behin bestera batera arnasa hartzen ez, bueno, gu ere bai horren parte gara eta hor pozoi bat adibidez. Eta azkena, esnatu eta gero esaidazu, ezin bada orduan kantatu. Hori egiten duzuzuk? Kantuz, hitzez, esan ezin dezuna komunikatu? Bai, azkenean da beste hizkuntza bada, asko kantatu izan dut ere bai hitzik gabe, eta benetan iruditzen zait oso baliotsua dela, ez, eta denek ulertzen dugun zerbait da, ez, sentimenduak komunikatzeko hitzak baino hobeak izan daitekeela kantua. Sarraskia gaindituta. Lau minutu arratsaleko 6etarako Peru Galbeta gurtuko dugu pianora bidean, eta azken kantua ametsura entzungo dugu, eta Paskal Irigoyen zuri gonbitea botako dizugu. Lasai batean urrengoan gurekin kafe hartu eta zure proiektuen iraganekoen, oraingoen eta etorkizunean inguruan aritzeko. Eskerrik asko Peru, eta zuri entzule bihar arte, baina hortzu zen zaitugu ametsura entzuten Goxo eta Leun. Bigarren kafearen laborategian aipatu bezala azken kantu bat dugu Peru Galbeteren eskutik entzungo duguna, nahi duzunean Peru. Gau argitzen ari denian isten dira betazalak ta izandako ametsura ezotezan erreala bizi ginen beiratu poliki baino presaka gaua ilundu baino lehen zeinek ez du nahi tzartu.
Dena hotza, dena grisa, dena lur, dena bizitza, dena mina, dena poza, dena lur, dena destitza. Bizi ginen behiratu begiak lurrean zurrun, gauak ilundu baino lehen, zeinek nahi du desagertu. Dena ametsa izan dela, inork ez daki, ta esnatzen ari garela beste batera. Keep calm and bigarren kafea.